Handik gero da pena zokora, festara tran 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 tran, dantzara tran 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 tran, pozaliz tran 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 tran, inauteriak datoz. Ez zait eskuetatik joan asuntoa San Sebastianetatik. Inauterien triangelu magikora etorri gara. Aurtitz, Zubieta eta Iturri. Gatozen ari da. Hobedo. Gatozen sokara. Joariak eta euskal inauteriak lotuko dituen soka sendo eta katxondola. Gora, haragia eta gordinkeria. Gantxet inspektorea, kanpaia jotzen. Ongi etorriak Iturrenera. Hementxe inauterilek badute zentzu handi bat, baina nik albadut jendea ekarriko dut eta jendeak ondo pasa dezala. Kaixo, oilategia. Hementxe gaude eta gaurkoan oilarrak eta ahateak escape roomean. Nori izango da aurtengo inauterien irabazlea? Ituren, Zubieta, Aurtitz. Aurtitzek immunitate jokoan puntu bat irabazi dezake, baina Zubietarrek zubia dute eta Iturrenek iturria. Ea, ikusi dezagun. Mi kuate, zer egiten du mexikano batek hemen? Ane, zer nire Mantxovilla. Zuzer da Pancho Villa? Nieto de Pancho Villa, nieto. Nieto de Pancho Villa, bai. Zemuzko karnabalak hemen. Hemen, bizi de puta madre. Órale. Ande, chamaco. Nolatan etorri zarete ona? Ba, Baionako herrikotxeak antolatu du mintza praktika egiteko, aukera emateko jendeari, batez ere ikasle, euskara ikaslei eta antolatu du autobus bat. Iniziatiba bikaina. Zer ezberdintasun dute iparraldeko inauteriek eta hemengo inauteriek? Ipagaldean ez duzu hemen bezala, Hemen bauzu musika eta miantza gehiago. Jan izu hauzu gehiago, eh? Bai. Hemen Macron ez da azalduko? Ez. Horre badu nahikoa Champs-Élysées. Ba. Jantzi ikusi ez zuten emendik gane edo? Horren zaigo, Bai, zer zango dio zute Julan Jantziri? Kontu zibiltzeko. Bai, usto gogoa dakala jendeak behak. Bai, Baina, ze polemika sortu da ba? Bueno, la avaricia rompe el saco, esatute. Bai. Ahi lo dejamos. Euskal inauteriak hasi dira, Euskal inauterietan ze guraldi eukiko dugu? Ba, barrun ona, nik uste barrun tximistak eta kaitzak eta izango ditula honezke bakarren batek, kanpoan aberraterie usten digun pixka. Zuzure txapelak nik usten zaitut Euskal Herrin barrena, eta zu bazpareia indumentariak eta prestatuta daukazu. Ezartzen dugu, gabardinata. Burua soilduta daukagunok, ez dagoelako apurorik. Baina, bueno, bakizu Euskal duen gaina azuten garela horrelakotan, Nafarra oinezen eta horrelakotan, eta eguraldi txarra donen esaten dugu. Eguraldi txarrari aurre eginda ere Euskal duen agurtzen, ba, uste dut hori behar dugula, ez? Eta orduan, baina, proposa, Euskal Herriak proposa. Buruan txori asko? Zer pasatzen da buruan txori asko eukitzeko? Txori malua nazta? Ah, txori malua! Bai. Ondo pasatzeko ze behar da hemen Iturrenen? Bertako izan. Barrendiken ateratzen zaigu ja. Bai. Eta erramun joakin ikusi aldeztu nun baitetik. Nola barkatu? Erramun joakin, Iturrengo arotza. Ikusi? Bai, hemen digan aldabil edo. Bere espiritua. Mino, etxe horretan jaio zen. Abai? Etxe tiki horretan. Abai? Bai, horretan jaio zen. Ara. Bale. Eta espiritua, joaldunek, jartzen dute, joarekin. Bai. Jo
joaldunak o zanpantzarrak? Nola zate, nola zate, nola zate. Nola zate. Ez, gu joaldunak gara, hori zanpantzar hori zakin nundik atea duten hori, ni zanpantzarra beti muñeko bat ikusi, eh? Muñeko bat erretzen dira, bueno. Da, bueno. Da, bueno. Da, bueno. Da, bueno. Bai, kanputa, ibiltzen dienak hola, kanput, bain badago, kopi asko eta hori batzuk zanpantzarra esaten dute, ni zitin bortzen, ni. Ni libre de ibiltzea. Be. Ni duren subieta ta artzkoak dira joalduna bakarrik. Bai, bai, mio, ni gestio teorikri ibiltzioko eskubide guztia dakate. Biauni zenin ibiltzen badire. Mi horretan ez nago kontra. Nor sartuko zenuke hor joalian eoteko bang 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 bang. Baten bat sartuko zenuke. Ez nahi zolako. Ni. Ez den nor biharri barruan. Barruan da honi izmia eta kitxo. Jakin nahi dugu, hemen jaiak pasata gero, ze botika edo, ze remedio bilatzen duen jendiak. Protectores gástricos y analgésicos para los dolores de cabeza, resacas y estas cosas que hay después de toda la fiesta. Aquí es comer y beber y disfrutar. Entonces, claro, la gente viene a por ese tipo de artículos fundamentalmente. Hemen ditugu inauteritako udaltzainak. Zer dakazute hemen? Bai, loia botatzeko jendiri. Abai, zergatik amota bertzaio loia jendiri? Balizio hola hilako. Abai, eta zuek gustoa pasatzen zute botatzen loia, ez? Ba.